Azken finean, herri hezitzaile bat da, herriak ezten duenaren kontzientzia hartze bat, bai? Herri guztiek ezten dute, kontua da guk nahi baldin badegu balio hezitzaileetan eztea herri horiek, horren kontzientzia bat hartu behar degula, eta nolabait kontzientzia hartze hori partekatua izan behar dula, ez? Herri batean dauden hezkuntza arduradun guztiengandik partekatua. Herri hezitzailearen filosofian mahai gainean jartzen duna da ardura partekatze hori zabaltzea, ez? Hezkuntza ez izatea bakarrik familia eta ikastetxeen ardura, baizik eta hor beste herriko eragile batzuk inplikatzea. Hezkuntza ez formalekoak, udala eta herrigintzakoak. Oraintxe bertan lau herrirekin ibili gara, gaude lankidetzan, eta asmoa da hemendik gora joatea egoera eta orain errealitatea, eta ikusten dugola positiboa eta jendea dagoela nahiko motibatua, eta azkenean gai hauek bai arreta pizten dutela eta herriek bat egin nahi dutela, ez? Eta, Nafarroako egoera pixkat ezberdina da EAE-arekin alderatuta, ez? Eta, hor gabiltza ez Euskararen erronka eta beste erronka ezberdinekin, orduan, kutsu ezberdin bat igual eman beharko zaio, baina, hortan, eta, baina ilusionatuak eta ongi, bai. Pixka bat ere orain aurrei hitza ematea, ez? Aurrak entzutea eta aipatu dugu orain ere topaketan, ez? Baina erdigunean jartzea eta ez moda bat bezala dena erdigunera, bai noski dena erdigunera, baina errealitatera. Osea, erdigunera eta praktikara. Eta, kasu honetan egiten ari diren gauzekin batera bezala, ez? Herri batzuetan aurren iritziak orain entzutean ez dakite espazioak eraldatzerako orduan, beste ekimen batzuk egiterakoan helduaren ikuspuntu hori aldendu eta aurrari berari galdetzea, eta hori izango litzateke, ez? Aurra erdigunean jartzea eta praktikan. Hori da, beste politika, ez? Politikarekin lotuta, baina, edozein eraldaketa dela ere, eragiten alduten esparruan, eta azkenean denetan esparru guztietan eragiten aldute. Ez bakarrik parkean beraiei egokitzen zaielako, ez? Parkearen, noski parkea, baina edozein, ez dakite, etorkinekin ere aritzeko unean, ez? Ordute zer esana edo beste parte hartze espazio edozein espaziotan beraien hitza entzutea, guztien hitza entzutea. Nafarroa batez ere saretzean hemen Iruñan gaude, eta Nafarroa saretzea. Orduan, Nafarroako esperientzia batzuk entzun ditugu, herri batzuetako esperientziak, eta beste Nafarroako herri eta eragileak ere etorri dira, eta saretzea da helburu nagusia. Zuk esan bezala, momentu hontan dituen lan hildoa kontatuko ditut nik, egia delako, herri hezitzaileen sarean beharrak, herrietan beharrak aldatzen doazen enean, oinarriko lan hildoak ere aldatzen doazelako horren arabera. Eta, sortzen diren beharren arabera, sortzen dira lantalde konkretu batzuk oinarrin bertan, eta porral lanketa hori eramaten da aurrera. Egia da momentu hontan, parte hartzea modan jarri den zerbait denez, guri ere kezkatzen ginduen gai horrek, eta parte hartzeari heldu diogu, eta hori da igual, ez dakit indar gehien duena, edo lan gehien ematen duena behintzat, bai? Beste alde batetik, hirigintzaren lantaldea ere badaukagu, eta orain ari gara herri baten esperimentazio bat egiten, eta beste alde batetik, sexualitateko lantaldea ere badugu, hezitzailei beraien jardun hezitzailean sexualitatea agertzen denean, praktika on batzuk eskaintzeko, bide horri bat emateko, edo dena delakoa. Baina, esan bezala, hauek hasi eta bukatu egiten diren lantaldeak izaten dira normalean, eta herrietan jasotzen ditugun beharren arabera sortzen dira eta desegiten dira ere bai. Bukatzeko igual aipatu, oinarritik sustatzen dugun herri hezitzaileen sarea, Euskal Herri mailako sare bat izateko misioa daukala, sare irekia dela, eta herri hezitzailearen filosofian sakondu nahi duen herri eragile guztiei irekiak gaudela, eta deitzeko beldurrik gabe.